sapore di sale, sapore di mare. Zenbat eta zenbat kanta eskaini dizkiote itsasoari. Banik gaur ez diot kantarik eskainiko, baino bai gure saio osoa eskainiko diot itsasoari, bere arrain, olatu eta ondare. Hauek orain, sapore di mare, sapore di sale dute, eta kozinatutakoan bocado de cardinale izango dira. Bueno, txikiak, hasiko algea saioa. Bai, venga ba, guazen aurrea, behitu ze gauza fresko, eta goxua, barbainak. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Xabier Alberdi, onge etorri jauna, zer moduz? Eskerrik asko, ondo, ire bai. Bueno, nola etorri zea, olatu gainean, padelen, autobusen, nola etorri gaiz? Kotxian etorri altzea, bale. Tamalez. Bueno, hemen txiak hau, Xabier Alberdi esan deten bezala, Donostiako Itsas Museoko zuzendaria da, eta lotura handia da gazo itxasuakin, ez da? Bai, nik azkenean hori de lantzetena, itxas historia, eta bai, lotura handia esakatzen. Barbain salia iz, ez da? Amorratua. Bai. Ni amare, bai, bere arrei favoritu, gau. Bai, neriare usi izango. Hortxe ibiliko, ez da? Bueno, ingo jau, barbainak, era beresi batian, garbituta eta hola, prejituta garra dode, baina hemen gora torriko gara, eta nola sukaldatzen dakin, bai, kutxingo jau zer, ez da? Hori, ez ikastea torren hori horea. Sukaldari fina iz, Bai, baina basikoa nau. Basikoa. Ikastea torren nau. Bueno, goxatu ingo jau. Adi laguna, saio bikaina datorreta. Bueno, lagunak eta Xabier, garatuko dizut pausuz nondik noa ebiliko gehan, ados? Ondo. Bueno, ingo deuna da, barbainak xerrateako jo, bale? Xerrateako jo, eta gero, erdiko espinakin eta buruakin salda bat martxan jarriko dugu. Salda hori martxan jartzeko, ingo deuna buruak eta ezurrak pixka sartaian pasa, ingo deu perexila, baratzuria eta olioakin mahau bat, bertara botako deure bai, buelta pare bat emango xio, eta gero botako dugu ardo txurila, botako dugu ur pixkat eta saldaiten utziko dugu. Eta hoi erabiliko dugu urrengo biosagai egiteko. Nola? Hasteko eta behin, ingo dugu hemen, tipulina gorritu sartagin batian, bertara patata zurituta eta kaskauta botako dugu, eta patata horiek eta hoi egosiko dugu indeun saldakin. Bale? Orduan geldituko ja patata batzuk ja itxasoko sustantziakin, eta gero, hoi listo dakaunean, ingo dugu esnegaina bota eta krematu. Hoi, hasteko. Eta baita ingo dugu hemen, jarran sasoian hasi berri gaude, eta ingo dituguna hemen hilarra hauek zuritu, eta ingo dituguna hilarrak berberetxokin saltsa bat. Nola ingo dugu? Tipulina gorrituko dugu lapikuan, gero hilarrak botako ditugu, baita ere botako ditugu barbainak, zera hilarrak buelta eta buelta egiten dira, ni barbainak. Berberetsuak, eta ingo deuna da, baita ere erabili deun salda hori botako dugu pixka, erresago irikitzeko eta fin gelditzeko historia. Eta hoi gutxi balitz, gio ingo deu, bai alkaparra, tomate lehor eta oliba beltzakin, danan astuta, gio binagreta bat bezala, gio gainetik botatzeko. Ordin izangoa, berberetxo eta hilarrak azpin, kremakin, gero jarriko dugu barbaina sartaiti pasako dugu markatzeko, gainen jarriko dugu, eta binagreta pixka lagungarri bezala. Kriston itxura. Kristona. Itxura erra gaurko zaioa, zekak. Itxasua eta zitzingo jau hemen bisa ustar, eta ni irrikitan itxo. Eta inbihar digunadek, martxan jarri, hasiko naunik, adidez hemen tipula honekin, bueno, barbainakin hasiko nau, eta egingo egek nahi, tipula utxikitu, ja potxatzen jarriko jo, geho, ja saldadak haunean martxan jartzeko. Ados? Vale. Nola nahi txikitzia? Lauki txikitan, brunuaz. Bai, brunuaz esaten dugu. Brunuaz den laukitan, eta petit brunuaz lauki txikitan. Juliana ezautzek, no? Juliana tiretan, Juliana eta brunuaz, ja korte dan hasi. Bueno, hemen txen, ni barbainekin hasiko nau, saltza martxan jartzeko. Bueno, Xabier, zenbat urte jasuaz ja bertan? Ni museuan, 2017an hasi. 2017an, bale. Eta urte batzuk basa mazkiria. Urte batzuk. Eta bertan, ze topatuko du? Jendea jutean museo ikustea, zerren bila jutea eta ze topatze du jendeak?
Bueno, museoa oso txikitia dek, eraikuntza oso txikitia dek. Orduan, etzakak erakusketa finko bat etzakak. Aldakorra dek gaina, ez da? Aldakorra dek, aldakorra dek. Eta hori ja politika hori aspalditik antziok esarrita. Vale. Orduan, bueno, normalian iteizkide hau urtebeteko iraupeneko erakusketa temporalak, baino iraupen luzekuak, urtebete irauta jegena. Guantxe zertzio, guantxe zetopatuko jau juten baitu. Bai, da, guantxe hilabete gutxi gora bera inauguratu berria, basiok moliak izena iken erakusketa bat. Vale. Eta hori, moliei edo portuei buruzko erakusketa bat, jundaneko 200 urtea betan, portuak gure herriaren bilakaera ekonomikuan, sozialian, innovazioan, eta eukileken papela. Vale, ze garrantzitsuak izan dian, ez da? Hori de. Azkenian, erabat itxastarra gaituk, ez austarra bagarrikan. Bai, nik esate ja, ni itxas gizona sentitzenak azkenian, beti itxasuei lotuta, ondarrertzian jaio gaituk, eta ni hoi batzutan, baserritarra eta tortu dugu, zuek ez dakizue, basua zer dan, da zuek ez dakizue median, bai, ni esatizue, gu basua hemen zekau. Gure oiana hemen ziok, itxasazpilan, askotan, hor topatzen dian gauzak, edo non topatzen, eta gu hor jaio gaitu, eta hor ezi gaituk, eta hoixe sekiu. Eta gaina basua behare itxasue, gela, esan aia, dazkenian gure herria danadek adibidez, patata. Ez, erabiliko jau gaur patata, erabiliko jau, o hartua, edo mila gauza, itxaso zekarri zizkideen, hone Ameriketatik, Guantxe zandek egia. Eta hori dana garatuan, horretarago, da zagardua eta kriston indarra eutizilean garai baten, da txakolinak eta gauza horienak, baita ere, itxasontzitan erabiltzen zirelako. Konserbatzeituan historia hauek, itxasontzitan luzeudan iraupean aukitzeko. Hoi baki Galizineo nituan ian, Galizineo nituan guain dela desentetan egon nauk, baina behin batekan fisterra neon nituan, eta batek esatez itxan, aquí viene un madrileño y me dijo que vivimos en el fin del mundo. Eta arek esatez itxon, fin del mundo zue bizizeaten Madriden. Gu hemen gitxaudek mundu guztiakin konektauta. Eta horregatikan, egia esan, itxasertzeko kulturetan askotan iritsitu gauzak, lurralde barruetaraino kosta iteituken gauzak iristia, ez da? Azkenean itxaso bestarra atiak. Atiak, bai. Gure herria ate bade. Eta gaina atia mundu guztiai. Mundu guztiai. Ez tekela dakakela frontera bat herri honekin ez. Fronterakak mundu guztiakin. Mundu guztiakin. Hala de. Limiteik gabe, etzio limiteik. Eta orduan hortziok ez. Eta hori izugarrizkoa bera estasunak eta askotan ez gaitu konturatzen. Porketek, gaina influentzia ditu junetorrikua. Porque etorri teituken bezala guriak ejun iteituk. Beste lekutara. Orduan dek, danetikan, ez? Historian zehar, harremanak izan dituk, ekonomikuak, politikuak, sozialak, jendia jun indek, etorri indek, komertziatu indi jau, kontrabandua indi jau, gerra indi jau. Nik ez diatin, kontrabandua. Indi jau, gure aurrekoak esaten jat, Egia esan, asko moituek eta itxasuak aberaztasun asko mateizki. Hori dek, ez? Eta orduan, arrantza indi jau, itxasua azkenian hori dek autopista ikaragarri bat. Hala dek. Eta orduan museuak hori zehazten dik, ez da? Inbeste urtian gertatutuken gauzak, mollak ze transformazio eta ze historio gizkiken, eta ze ekintza eta hori guztia, ez da? Hori dek, erakusketa honen helburua hori dek. Eta konturatzia, batez ere, azkeneko 200 urtetako innovazio bide batean sartuta gaudek, ez? Horna asmatuz jen la makina de vapor, geho motorra gasolina askua, geho etorriek iraultza informatikakua. Eta ez, gaudek sartuta etengabeko bilakaera batean, baina hortan guztian, itxasuak eukiken zeresana, dek, funtseskua. Eta gaur egunian guen dikan, behituzak, barkoen ogatzen izena, Suezeko kanalian gehatu zena katiatuta. Kiston triskantza mundu guztian, ez da? Gehatze gaitu txipikan gabe gelditze gaitu, kotxiak ezin erosi, eta abar, ez da? Egia esan, mundua indek dana elkartu itxasua gatikan, da itxasontzien gatikan, ez da? Bai, aladek. Bueno, hori jartzeko martxan, patatanak jartzeko martxan. Eta dau egesan deken itzaki... Oso ondo Petit brunua zaila iziten, no? Petit brunua zaila. Petit brunua, nahiko txikia iziten da, onda. Vale, eta hor jarriko jau martxan, olio tanto batekin, eta beta bota, eta hau esekemen organikoa botako izu, bale? Bale, ondo zio. Hau xe, eta ja horrekin hasia izela, berta bota, eta patata zurituko dituk, eta hortako erabiliko izkia bero, bale? Hemen daka, zuri gailua, bi patatak, eta tipula martxan.
Onna, bagizta, txirki txarraka. Bueno, Xavier, eta bertan, ekitaldiak eta ikuskizunak eta ere bai, antolatzen dituzu ez, da? Bai. Ze topatuko du, ze ikuskizun, ze historiko montatzen dira bertan? Bai, azkenian, erakusketa bat bakarrikan motxa gelditzek. Vale. Ezin degin bakarrikan jarri antzinako objektu batzuek, esplikazio batzuekin eta kito, ez? Azkenian, mundu oso anitz batian bizi gaituk, eta jendiak eskatzizkiken gauza oso desberdina ditu. Eta ordan, jendiai erakartzeziok, askotan, edukila baino gehiago nola kontatzen dituken gauza. Vale. Bai, historiak, eta bai. Anekdotak eta holakoak, ez da? Ordan beti saiatze gaituk, ekimen desberdinak antolatzen, batetik anitezki jau topaketak, enkuentros kon, eta horrite jau normalian, ekartze jau, gai desberdinetan adituak dituken jendia, baina izan biharrian betiko txarla betako bat, tipoa detortzela, eta botatzei bere sermoia, eta bestiak entzun nite jau, eta kito, saiatze gaituk, nola baiteko izketaldiak izaten. Dinamizatzen, da bizka jendiak parte hartzia, ez da? Ordan, jendia baita ere kortatu itek. Ordan, nola animatzen jau jendia? Ni jartzen hau tartien. Jartzen hau ni tapea jartzen gaitu, azte gaitu galkarregin hor pelota partiduan, eta ja jendia animatzen jutek. Eta, porque danosak hau zerbait izateko. Dudik gabe. Danosak hau bizitpenen bat, o historien bat pasai hauna, eta... Danosak hau. Eta ateatzitu gauza zoragarriak, porque jendia ez te kontatzei, bai, porque nire aitona, ez da egize, nire aita, ez da egize, gugite ginun, ez da egize, danetik gana ateatzek. Eta oso aberazgarriak izateitu. Gio baita ere iteizki jau, tailerrak, batez ere aurrekin, ez? Aurren ganare gerturatu berraiz, ez? Eta, aurren hizkuntza erabili berra dakak, eta orduan, hori egitezi jau, tailerrak, gai desberdinak jorratuaz, itezi jau aurrekin. Itezki jau bertso saioak. Vale, oso dinamika askoak azu, ez da? Osa, tope, oso mordo bat iteituzu, eh? Bai, gaia hartu, bertsolai pare batek hartzizki jau, eta gai horren inguruan, personaje historikoak hilda zabek. Orduan, ekarreko izki jau bi bertsolari, transmutatuko izki jau bakoitza personaia batian, eta venga, que nos cuenten la historia. Eta orduan, horrela ite jau baitare. Eta adibide, zein junindeko, kontatzeko hola adibide bat hola norbait ondan, eta zein duna hola? Usue Alberdi pasadek, Beñal Kastelumendire pasadek, Jon Maia eta Ametzartzailuze pasaituk, hainbat bertsolari pasaituk, saiatze gaituk baitare, desberdinak ekartzen, ez? Eta gai desberdinak jorratzen. Ona. Gio bisitak, portutara bisitak. Portutaz egaitu bitza egiten, guazen getaiko portura, adibidez. Guazen ezagutzea kofradila. Eta guazen nola funtzionatzeiken. Nola funtzionatzeiken deskarga. Benta jutezeate eta ikustea eta historik eta... Horidek. Orduan turra hauek montatzen dituzuenean, ez de junda museoa momentu baten ikusi, moitu itezeate eta dana, eta autobusa, nola, zenbateko grupotan, nola kudeatzen dezu? Hori azkenian, taldiak antolatzen eskideu, gutxi gora bera, aforoen arabera, baitare adibidez imaginatu, ez? Kofradira inber balin bai hau bizita. Hori kofradiakin baitare adostu berdeken gauza badek, ez? Zenbat jende... Alda eraman, noaino iritsi algaitu. Horren arabera, antolatzen jau, taldia. Eta gero ja jendiak bertan gelditzeiz. Zer ez teia autobusa antolatzen. Orduan ja dokeltaen gatzeaiz, o ondarribin, o tokatzen dugu. Alako ordutan, alako lekutan. Vale. Itek bisita, eta... Eta esan dezkuna, no? Orduan gauza hauek aldez aurretik abisatu behar dira, taldiak itxi, behar igual, 12 arte, 22 arte, o 4 arte. Eta danak, esan aia, topaketetan da parte hartzeko ere, edo bertso saiotan, o nahi dekenetan, beti nik gomentatzen dira hori, honen adek museora deitu. Museora deitu behar da orduan, eta behitan daude ja, lotuta igual fetxa batzuk gauza batzukin. Hori dek, eta bertan ja izen emateek, eta gito. Eta horra dibidez, kanpotarrasko jute zaizue, eskoletako gideak iteitu zuen, famili giruan jute jendia, o nola izateitu normalien? Danetikan zio. Hau kaskatu itzak nahi, bale? Kaskatu eta gero tipula botako eski jau, salda prestak haunia, baino jau urratzen jungo batuk. Danetikan, eta egiladek atzerritarrake asko juteituk. Azkenian lekua, museoak oso leku hona zagadez. Leku para... Donostiko lekuik honenetako batian ziok, ez? Kokatuta. Eta hortikan atzerritar asko pasatzeituk. Eta orduan,
Hizkuntza desberdinetan ematen dituzue historia hauek? Normalian lau hizkuntzetan. Lau hizkuntza, Kuteria euskeraz, Gaztelera, inglesa eta frantsesez frantsesa. eta Vale. inglesez. Vale. Eta ze tortek, ingles gehiago, frantses gehiago, ze jende topatzen? Frantsesa gehien bat. Frantsesa gehien bat, ezta? Gertutasunagatik bai, ezta? Gertutasunagatik eta gero, jode, bai basakaek Kuriosu haitu, kultu haitu bai, ezta? kultu ditu. Eta itxasuarekiko kriston kultura sakaek. Niko ikustea gaina guain, bueno, arrantzalea beti izan hauk, eta guain belauntzin ibiltzen hauk, eta ez dakiz, eta behaiek itxasuak indakiston harremana. Kriston harremana sakaek. Kristona. Ileia euskaldunak bezala. Hala de, guke, Euskal Herria barrukaldekoak ez, baina itxasertzekuak azkenian, beti ongaituko solotuta, eta zenbat familik indu itxasuan lana, eta zenbat arraia garbitzen, konserbetan, zan degena, estraperluan, bestia, Danian, azkenian, Danian, oso lotuta ongaituk itxasuai. Hala, eta gero jakiak. Arrantzaliak ekartizkilenak, eta salmentak, eta... Bai. Bai. Eta gauza asko zabek, itxasuak lotuta, industrializazio prozesua, turismua, Euskal Herriko turismoa ikendu jo itxasua. Beste modelo bat izango guak, desberdina. Baina garbiziok, hasiuan itxasuaren inguruan hasiuan turismo hori, eta Eta ondartza itxasua, ez da, geho gastronomia eta gauza gazketorritu, baina, bai. Bueno, hau ikusizu, hau, konbenia pixka markatzia, geho sustantzik gehiago ateatzeko, haure martxan jarri zaigu, eta hemen eman berdetena da honei golpe batzuk, horrela ze. Geho honei botako zio mahaua, eta geho botako zio ardo zurila, eta martxan jarriko gure salda. Haure ez dut gehiagin puskatu pixkatola meneo pixkat eman, zaporek eta ondo askatzeko, eta listo. Basia gure errezeta txerrik itxarrak aurreak, Usari harra botatzen, Usari harra botatzen, Ona. Eta itxas museo, guantxe daun lekuan, kokatuta, eraikin hori zertan lehen? Hori de Moliako eraikinik zarrena dek. Hemezortzigarren mende erdialdeko, da, baseska hile 300 urte. Eta hori izanuan, Donostiko konsulatua hauan Donostiko merkatarilen kongregazioa eta tribunal merkantil. Eta konsulatuaren portuan zitxakan almazena. Eta orduak bere funtzio hauan, hortikan kudeatze ziren portuko trafiko guztia. Eta arrantzitsua izan dek, ez da eraikuntza hori oso. Eta eraikuntza hori noiz jarri zan museo bezala? Museo bezala jarri guan hori 1981an. 1981an. Guaindekela 32 urte. Nik ezauztia tenetik beti museo, esan dek. Zatik ani 85an jaio nituan, eta 85 arte inauguratzen ezer. Hala izan dek, Beti hondik itxasuak lotutako zerbait edukidik, leheno esan jauna, konsulatuko zea izanuan, baina gero, bestain bat gauza ondituko, salvamentuko sedia, eta abar, historian zehar, hainbat funtzio edukizkik, eta azkenean, itxas museua. Bikain. Bueno, hemen txe, ikusi zuena, Erra sustantzia usai arraz txegan, Hemen ingo deuna da abeitu salda martxan jarri jau, hemen barazkik hasi zaigu dantzan, txirriki, eta bitartian jungo gaitu, Gorka Irazabalen gana, ikusiko zue, gurekin egon da hemen, bere txien egon geha behin joetan, eta gaurkoan nola iarra askaun bai gainean, bere ganagoaz ikustea nola aztein dian. Kaixo Joseba, berriro ere, hemen gauz gure ekoizpen ekologikoan, Gamizfikan, eta gaur erakutsiko dezuez zelako dauzen oin momentuan gure ilar ekologikoak. Guazin ikustera. Hemen gauz gure negutegi ekologiko batean, eta oin ikusiko ditugu ilarrak. Azteko, esan bar da, lekaldeak direzela, ez direzela arazkiak. Neguan ere egiten dutigu, da gero udaberrian batzen edo usta hartzen dugu. Baina aurten pizkete aurreratu dugu, da hasi gira udazkinean ere egiten, eta on ja neguaren erdikeran hasi gira usta hartzen. 3-5 ale sartzen ditugu txoko bakoitzeko, eta ere egiterakoan ja ikusten da nola landare igokaria dira. Guk maila honetan jartzen dugu igotzeko, eta gero, azten direz olako adartzuak sarean lotzeko,
eta betikan ereitzen ditugun momentutik 2 hilabetera edo gitxi gora bera, hasten direz loreak ateratzen, eta lore bakoitzetik erleak ondo egiten baduen haien beharra, ateratzen dugu olako fruituak. Luzetsuak, 6-9 ale bitartean sartzen direz baina bakoitziko, eta oso fruitu gozua eta mamitsua da. Oin hartuko txegu ale bat, zeuek ikusteko zela direzen barrutik. Hau adibidez, 6 ale ditu, ondino txikerrak dauz, iaia lagrima famoso hori izaten da, eta asunto da, guk aleak alde batetik dugu eta bestetik lekak. Leka hauek sukaldatzen direz. Leka osorik saltzen ditugu, ez dugu aleak ateratzen, ze lehortzen direz. Ilarrak proteina, karbohidrato, vitaminatan, minerala eta zuntz ugari dute. Oso gozuak izan arren, oso azukre gitxi dako. Onuragarriak dira digestio sistemarentzako, nervio sistemarentzako eta hezurrak sendotzeko. Guk aholkatzen dugu ilarrak entsalatan jartzia. Ze han ikusten dugu haren saporea. Ostantzian, bai urdai espiekoarekin, hori oso famatua izaten da sukaldean, gero saltzak eitzeko, edo egositzak, edo zein eratan oso gozoak diraz. Eta ilarrak batzen ditudan bitartean, memoria freskatzeko, esango zuez 12 urte doroagu olako produktu ederrak biltzen eta ekoizten, eta bai gure markatutan saltzen dugu, bai gure ulerreko markatuan hor Bilbon edo Otzaretan. Bene Joseba, hemen gorekotik, nire ilar magikoekin agurtzen zaituztet. Agur bero bat! Gorka artista hutza, eta aurten ez jau hemen ikusi, etorriko, aizire udaberriko fruta eta kolore txuta egia esan aurrekoen ekarri zituen alberginia batzuk, piperra mota guztitakuak eta zenba gauzaiteitun, eta txukun gaine eta ekologikoan. Besarka da handi bat, eta jarraitu horrela, guk indar berritu inbergaituk eta ez da? Zeingo genian, itxasoko jende gabe, eta ibezelako jende gabe, eta holako gabe, gozia, pasako genian hemen, goziak, baino ez, ekarre generua. Bueno, gurian jarraitu berdeu, behitu hemen, tipulina, intzaigu pixkat, hemen saltxa bat inbiar deu patata eta gero perexiliakin, esan deu sustantzia botako jogula salda honekin, behingo etena da, bertara bota, holaxe, 2 buelta eman, besteik gabe, eta jarriko ditugu bertan egosten, hemen indeun saldakin. Arrain saldaketa iteko garaian, beti esatet, zu aragi salda bat itezunean, barazki potxatu, gio zankarraia bota, ona esuna, ezur batzuk, eta aldu egon ordu bete, 2 ordu, murrizten, egosten. Arrak saldak, behin irekiteunean, 5-10 minutu euki, eta listo. Zeratikan gero, amonieko zaporek eta etortzen dira, eta orduan konbeni da fumetak beti ireki txiki bat, eta listo. Orduan hau, presekau. Ingo deuna da, esan deun bezala, patateta bota, baino iragatzita. Ez deuna iskina ikan eta muturrikan bota, orduan ningo deuna da hemendikan hartu, harri gainean iragaztekua eta eskataketa ez diztugu ber gure patatan barruan. Eta gero nola krematu inbiar deun ez gea pasako, gero gehiago berba botatzen jungo gea, bale? Hau listo, horrela, eta hemen jarrikoet, zeatikan gero ere bai esan dugu berberetxok eta hilarrentzako ere bai erabiliko deula berdina. Bueno, hemen, hori bai, gatzik nola ez dio ninun bota, gatza tanto botako zio. Bale, horrelaxe. Eta hemen, tipulinak infinibiliaiz, eta ere bai berdillat, hilarrentzako eta ere bai, orduan beste tipulina hau txikituko ege, bale? Ondo ziok. Venga, ire kontu hori Xavier, eta aldi berian, bueno, kontatu deu pixkat, ze erakusketa eta, ondan, azkenengo ondan zer da hon, eta zein ondian, kontatu ja pixkat zein ondian da, igual zeintzuk izan dian arrakastatxuenak, eta jendea ize gustatzen zaigun gehiena. Ba, azkeneko bideak edu ditugunak, izan dituk museoko historiako arrakastatzuenak. Vale. Gora kasuazte. Gora kasuazte. Ona. Eta bateko ginen elkanon mendeurrena zitxatorren lehengurtia nuan, ez? Horren arira, bain ginen bat, elkanoi buruzko erakusketa. Eta erakusketa horrekin, museoko rekorra Ez zuen izan erakusketa bat, junituan, da etorri dituan, da etzekia segin ziren, da ez. Uan,
Bueno, a ber, Euskal Herriak mundu bira horretan ze parte hartze dukizilean. Vale. Ez? Porque elkanoz gain, barkuak hemenguak ituan, tripulazioan zati handi bat, eta bar. Hori esplikatzen da. Hori Vale. esplikatzezuna, ez? Nola sortu zen espedizio hori, eta espedizio hortan, ze papela eukizilean Euskal Herriak. Hori ban. Eta garrantzitsua eukizilean, ez da? Bai, funtsezkoa. Funtsezkoa, ez da? Funtsezkoa, bai. Osea, batetik itxasoko know-how, esango genuke, nautikako ezagutza, Guria, hau da. Teknologia baita ere. Vale, ze teknologia zitxon gara hortan, guendala 5 urte. Bueno, zitxazkaen, albaolan ikustia zioken bezalako nao jek, Bai. oie zitxazkaen. Gaur egunetik begiratuta, emateiek, gauza arkaiko, Bai, baina guendala 5 urte. baina guendala 5 urte hori guan, teknologia punta. Claro, Hori claro, guan zitxion gauzik garatuena. Arlo guztitan, jakintzako arlo guztitan gauzik garatuena guan, itxaz arkitektura. Ados. Orduan, Claro, porque hor jute ditzan, leku inospito batea, itxasoa, eta Hori dek. asko ezituan voltatzen, eta orduan, izan berruan, teknologia bat, nola baiteko garantiak emango zizkilana de retorno. Hau dek, Claro. ezin zilean izan, bestela, ez zuen Puti inversorei. arrexak, baina bueltatu Inberdik, hori dek. Itxasontzi eta Hori dek. espeziak eta bakailua eta tanakin. Hori dek, eta espalimazilean nola baiteko garantia hori emango, ezuak egongo, inversorei gezuan egongo, Claro. itxasoko aktibidadetan Apostatzeko inbertituko zilean igan. Vale. Orduan, nola baiteko garantia bat eman bertzilen. Orduan, teknologia garrantzitu guan. Gaur egunian dek, baina garai hartan, Izan uan. hola guan, ez? Eta orduan, hemen garatutako teknologia, ez? Eta, hortzio. Bestetik kudeak eta espedizio hori zenek antolatu ziren. La Casa de Contratación de Sevilla, ez? Vale. Kontrolauta zitxion, Euskal Ofizialek kontrolatzen ziren. Baita ere, Euskal Flotaren interes ekonomikuak babesteko, erakunde hori kontrolatu egite ziren, orduan, horiek antolatu ziren baita espedizioa. Orduan, azte behitzen eta Euskal Ekarpena gabe, espedizio hori esuan emango, esuan izango. Olaik. Seguru, ona. Ire ustez adibidez, azkenengo 500 urte hauetan, zein izan dek garai potentiena itxasuan iretzako? Itxasuan ibiltzea iz. Eta izaiatuko ez beti, ire seguridadia bermatzen. Eta ire seguridadia bermatze, berrikuntzak txukuntzen, ez? Ateatiek edatzak ez GPS berri bat, sartuko egon zilean. Noski bai ez. Horrela dek, ez? Orduan, Eta gaina horra, beti aibeira, eta berzeite egon, da zein Hori dek. eta zein gobeto arrantzau diken, zein belauntzian askarro iritsikin arregarra bat izki hogei txibi eta bate, ostras, o aparejo txarras askat, o leku txarrian sonda, ona, o zoz gezkin dilat. Ez? Orduan, hori itxasoko logika hori dek. Orduan, oso zaila dek erantzun horri Baina, Euskal Herriantzako zein izan nuen garai potentiena, adibidez. Bakaldu bila zeintuan nian juten, edo... Ez que, ditu gazkinean ditu, hortzabek, mende batzu ezabek, hortzabek, alkarrekin enkaden auto zabesteken mende batzuek, ja erdiaruan hasita, kontrolatzen diekela transporte guztia, Europako transporte guztia kontrolatzen diek Euskal Flotak kontrolatzeik, akojonantia, Mediterraneo eta Europa iparraldeko merkataritza guztia Euskal barkoetan iteiek. Hori lauz letxeek, Orduan, hori hortikan hasita... urrak eta historik eta gaztainak eta... danetik moitzeuan. Danetik amoitzeuan. Eta hortik hasi, eta geho ja, behin Amerika topatzeiek enian, hor ja hasikoek lagarran epopeia, no? Transozeanika, esango ginuke, dekela batetik Terranovako bale harrapaketa, bakailuaren harrapaketa hori guztia, eta geho Amerikako kolonietako harreman guztia. Handikan kolonietako aberastasunak Europara ekartzeko. Ziliarra, urria, tintiak, espeziak. Eta noiz jute zaigu Euskal Herriko potentziori, zenek harrapatze ziu, zenek inglesak etortzeituk eta gure teknologia kopiatzei eta harrapata pasaite ziuk, eta... Kopiatzeiek. Hor, aldaketa etorrekoek 19. mendian. 19. mendia nahiko desastria izangoek, ez? Izangoek mende bat, gerra zibil pile bat egon goituk, gerra karlistak deite ziokuk, ez? Eta hor egon goituk kriston gerrak, eta nolabait gure artian... borrokatze gaitu eta indarraz jogaltzea. Alkar jango gaituk, ez? Eta horrek ekarrikoik galera ikaragarria, ez? Eta hori baliatuko jek, adibidez, Inglaterrak eta ingo jekena dek, batetik baita ere,
echarle leña al fuego, Claro, ez? Ba, claro. jode, ire etzaria burruka nahi balin baek, ba, Venga, eman indarra, Indarra eta bateo. gero gu garrapatu gauzak, eta... hori dek, ez? Eta hori gertatukoek. Baina alare, hori gertatutare, behituzak, 20. mendian, Euskal Arrantzasi izan deke. Beti, izan dek, estatu mailan esateie... Estatu mailan, Europa mailako Europa mailan lehenengo gaitukela, tatua. Getaiarrako Santana itxasontzia izango, amuakin gehien harrapatzik atuna, adibidez, no? Bai. Eta arrantza munduan izan dek, Referentiak izan gaitu, referentzia izan gaitu. Baina transporte inguruan, Bilbo, zerruan Bilbo, Claro. 20. mende hasieran, osea, Bilboko nabierak sota jaznar dauek, osea, ituan, Eta burnigintzakin da... Hornigintzakin da, osea, ituan Europako nabiera gaundienetakoak, ituan. Orduan, aldaketak eman ituen, egitea dek, ez? Aldaketak eman ituen, eta gaur egunean igual, momentu bajuena igual gaur egunean bizit jau. Bai, Baleikek, ez? Arrantza flotak eta oso gutxituta zabe, flota merkante potente iketzak hau, Burnillak bukatu zaigu... hori dek, ez? Egia beste jarduera batzutan horrekabiltzak, Claro. Bete-betian, Baina, bueno, ez de gerrexa, porque egia gero fluktuazioa, ¿sabes? Gora bera, ¿sabes? Ba, gauza guztietan bezala. Hola, dek. Bueno, hementxe, a ber, patata bihuntzen azte zaigiun. Bihunaz eskaunian, birrindu maio lehenuo, ez negaina gotan zirela, ere bai perexila udana gotako zirela, erdi berdezka gatuko zaigu saltxa, bale? Ik tipula horiek onia gota, hemen martxan jarriko zio gero, bai, berberetxok eta ilartxok ilar gutxi atez eskin, baina ila lagrima dituk hauek, Bai, bai, Txure txure garra, garra, hori bai xamurrak botako egoitu dela horiek. bukaeran, izan dut bukaeran botako dela, baina botako dut platera eratzeko garaian, ikusiko zuen. Bale, honi, botako zioto lehioa, eta bitartian, haure bideratu deunez, jungo gea, itxasbegi elkartera, ikusiko zuen, deban dao, eta indiko beste plater, zoragarri bat, guazen ikustea. Kaixo Joseba, eguardion aitorna izamen gaude deban itxasbegi elkarte ingurun, da gaur prestauko izuet plater bat, eta ber gustatzen zatzuen. Itxasbegi sortu zen, 1976. Frontoi hemen ingurundo, eta pelotan ibiltzen zian, beak lagun batzuk, eta orduan geho, merindagileko, afaltzeko zehozena izaten zen, da ite zen hemen beko taberna hontan. Eta pentsau zen, elkarte mato sortzea. Nola jende gutxi zian, elkartu zian, beste ibarko jende batzukin, zea uda pasatzea eta etortze zean jende batekin, behai interesatzea joen idea, eta orduan horrela sortu zen elkartea. Ni oindala 38 urte initzen amengo bazkide. Gera 70 bazkide. Leku hona da, itxasbista erra dakau, nik uste dut ondo prestauta dola eta bastante ondo dola. Oin jungo bera zukaldea, eta prestauko deu errezeta bat, hemen deban, histori pixka dakan errezetia da. Gaurko errezetia izango da, patata batzuk, saltza berden, hilarrakin, da berez izango lizke angiriakin. Baina nola gaurko dugunen angiria lortzia zaila da, ipiniko dugu bakailagokin. Eta ipiniko dut kipula pixkat regitzen baratzui pixkateekin, geho botako diskot patata batzuk, botako jot irin pixkat, ardo txuri pixkat, ura, da geho botako jot tilar batzuk. Gaurun hori da nahikoiko egosten, da azken aldea botako diot bakailagoa angirian ordez. Perrejil pixkat, saltza berdea izateko, eta hola da gure errezeta gaurkoa. Aurreneko pausoa izango da, patata zuriko itxut, errezetaren historia da, saso baten, o leno, deban, oituria zan, jate zan, irurain bazarrin, angira, hilarrakin da patatakin. Angiria hartzeko modua zan pixate berezia, porque hartze zan sistema bat lehengo zarrak ibiltze zena, erroza jua, esate zitzaiuna, zan, ari baten sartze zen txitsaria, eta orduan txanalakin urerria zeonian, ur txikina zeonian, jartze zian bastar batzutan, eta angiria ateatze zuten, segidon, da horrela harrapatze zituzten angirak. Gero, biberotan o askatan sartu, egitze zen udaberri azken alde arte, uda hasiera arte, da orduan zituzten saltza berdeen, da
jende asko etortzen mentzan basarri hori eta, zea plater hori jatea. Oin pixkat, gozaldianian patatak, botakoet ardo txuria. Ardo txuria botatzetenian, koet pixkat ardo txuriak indarra galtzen, eta gero ja horren ondoren, botako diot ur pixkat, ozaldia, horako mat, eta gero ja, botako iskot hilarrak. Angiria dator angulatik, ez da, leheno Debako herrian angula desente hartzezan, gure etxen, gure haitxak eta guke anaiok anguleta ibiltze ginen. Guri tokauzaku, inoiz babajan, da geho baban gainean angulajan. Haura janbierri zatezan, porque haura zehon. Oin, ja, edaden aurreare jun naiz, da jala, indiotan angula hartziai, eta arkarko honen zailo da. Bueno, ja patatak intza martuta daure, eta ordu noain, botako diogu, bakailaua, ikuko dugu 8 minutu hola, eta ja platera prestatu egiko dugu. Gaine nahi izan ezkeo, perrejil pixkat botako diogu, eta gure gaurko lana bukauta dugu. Bueno, Joseba, bukaude platera, hemen dago, eta nahi badezu, hemen pronto zaude, etortzeko Deba itxasbegi elkartera, ze irutzezatzun gure plater famoso hau, Bueno, agur, urrungo bate arte. Ai, ama, aito, ze plater goxua, gila zan hilarra, bakailua, ai, ama, egin bandio gomena jehar bat gure lur eta itxasuai, Ona. Bueno, hemen txegaudegu eta hemen txegarraituko dugu. Beitu patatak ze itxura hartzen nahi dian, Ai, ama, hau arraiba prejituta hau egonduan jarritare, Ai, ama, ze gauza hona indiun hemen. Bueno, ingo etena da, ninola ustet, guain birrintzen deunean nahiko lodila geldituko, eta nahi deu krema bat nahiko fina gelditzia, ingo diotena da, guain dik eta pixka salda gehiago bota, bale? Pixka salda gehiago botako ziot, pixka tutzi berdeu geho barberetxoi da botatzeko irikitzeko, baina txorrota txiki bat ondo torreko zaio. Bale, eta hik Xabier horrin berdiakena de guain. Eitu, hemen emango da nik ontzi bat, hor dakazu birringailua, ingo zuna da, patata hauek, bertan sartu, esne gaina botako jo goitu, hementxe botako dio guantxeia, krematzeko pixka gaina bero pixka tematia, eta ingo deuna da, perexilare bai bota, eta hau dana ingo zuna da, bertan sartu, eta birrindu, bale? Emango izut min gaina bat, honekin edo, honekin osunakin, hobeto moldatzen zean, bale? Ondo. Eta bestela geho min gainakin nila hundugu izola miaskatzen dena, bale? Hori, nahi nun irekin txiki bat ematia esne gainakin, betu, ja ematen nahi da, eta listo. Prestakau, botatzeko bertara. Hoi zure kontu, hemen, ikusi, nola dazkaon ja, tipulak epotxa-potxa inda, utziko dugu subasuan, zeatik hau ingo da, 3 minutuan. Botatuko dugu barbainak, honi barbainak, berberetsuak, hilarrak, salda pixkat, eta listo. Bueno, museua, noiz zabaltzen da? Egunero da zabalitkan, asteburutan, edo nola iten dezu historia? Astelenetan izan ezik. Bale, astelena jaieguna. Astelena itxita. Zukaldari bezala, orduan. Hori da. Astelenetan itxita egotek. Bale. Eta gainontzeko egunetan irikita. Bale. Eta ordutzegia, izateik goizeko 10etan irikitzek, goizeko 10etatik eguardiko ordu bilak arte. Bale. Eta gero arratzaldeko 4tatik, arratzaldeko 7 arte. Bale. Hori nolai publikoantzako ordutzegia. Hori aste artetik igandea orduan, ez da? Hori. Hori, birrindu eta gero ingo dut, daztatu, aberkatza puntuan dakan, eta bestea rectifikatu ingo. Bueno, eta baita ere, Albaola faktorian ebai zure eginkizuna dakazu, ez da? Bai, han jarruten hauk, ikerketako sailean arduradun jarduten hau. Bale, ikerketako sailean, hor ze ikertu berrezuen? Lehenoz nola itezuen gauzak eta kopiatu izango zan lana, o zerdek zehazki lana? Horrazkenian, barko hori eraikitzia San Juana, kaso honetan, porque gauzak gehiore, proiektu gehiore basabek. Azkenean, barkuak eraikitziatek aitzaki bat nolabait iraganeko jakintza batzuek berreskuratzeko. Ontzigintzegi daukilona, baina baita ere hortziok historio oso bat, badire, San Juanakin egeitukela, ziok, ontzigintzaren historia, basogintzaren historia, porque horrazkenian egurrak eta basotik ekartzen eskire, burdin gintza, iltziak, barkoa egurrezkoak ituan, egurrezkoa baino horrek zaskak 2 tonela da burni. 2 tonela da, iltziak eta historik. 2 tonela da burni. Ordua,
burdigintzaren historia, eta geosiok arrantzan histori guztia, balian arrantzak guztia, merkataritza, osea, hor gauza asko Historia hori aize bai. Ba, ni historia de hori, nau. Vale. Ta nau, itxas historian, doktorian, nau, hori nire espezialidade hori de. Orduan, Gauza polita, hortikan atxabelek, gai horietan. Eta nola ikusten den, botadura eukiko aldi hau, San Juanen, eta ikusiko aldi hau, bakade bila guten, ose. Hombre, etzek utziko zioteken, Saiatu fama txarra sakau, Bai, utziko diguten. Claro. Aria, guendikan lege bazitxon, Euskaldunak akatzia zitxaudela, ez da? Islandian. Kontun Islandian. Ostras, que vuelven. Que vuelven. Eta orduan, ba, etzek utziko diguten arrantza, baina juningoek. Saiatungo gaitu. Hau ebeitu, azaletik aningo ditugu. Hola, 2 minutu, geho bestaldetikan beste 2 minutu, eta listo. Eta hemen bai, ingo deuna da, txirlak bota, txirlak, berbere, txuakazu hontan. Vale? Hola, nahiko izango dira. Eta ingo deuna da, arraiz aldau botako dio laguntzeko irikitzen. Vale, jarriko dugu hemen, eskatak eta zeroitzeko. Zemuz. Ondo. Probatu hori, aber zemuzko gatza behar duen, pixka igual patatak eta bakizu beti gatza desente berrizateula. Pixka berko hige. Bai, hemen txedakak, bale, botatzeko. Bale, iepala, hau pasa ingo zaitekela. Ingo deuna da, huelta eman, zutik atea eta bere beruakin bukatuko daiten, A ber, betzeten, honekin. Ingo deuna da, hartu horrela. Eta, txak. Behituzak barbainak, botatzikin lika laran jaudek, Osea, tinte hori botatzeuna. Tinte hori. Izugarria, Huelta eman, eta kanpoan bukatuko diaiten, bere beruakin. Espektakuloa, Espektakuloa, pintxo. Barbainak. Espektakuloa. Beitu, hauek nola idean irikitzen, irikitzen hasi diala, hilarra botako ditugu bertara. Beitu, hori truko bat emango zuen, iten dian enian. Kanpoa, bestela, askotan eote gaitu, hueltaka. Eta azkenengoa irikitzeako aurrenengoa lehortu itezai. Eta mamila gazkatu iteitu, eta lehortu iteitu. Oide, orduan, ateatzen guetu, bizase fresko, oso ikan. Arrizko eukitze jebatzutan ondarra eta batzutan, baino garbi tokatzen dian ian da, gauza oso fina eta erra. Beitu, Eitu, askotan nengo altu, bi horiek irikitzeko, egongo gintuan hemen beira, eta besteanak lehortzen. Batzu izatitu, galperra gola dutzaioenak, eta... Bueno, hemen inberdeuna da, horrekin inberdeu binagretatxo bat, eta horrekin bukatzen jau kuku historia. Hau, jamantzak. Hau honea, hau listo. Inberdiakena binagretan martxan jarri. Betu, bakarrik ingo jo. Hau txikitu. Baitare, hartuko dituk hemendikan 4 oliba, eta hemendikan tomate bat. Hoi dana labana gainean jarri, dana txikitu, eta ingo dukenaek ontzion eta bota. Vale? Hau listo. Beitu, hau ingo jaunaek, tabor eta bota, organikoa. Eta hemen, hilarrak. Hemen hilarrak botako eskio, eta, jarra indi gorkoan ebai. Eta guan ja, murriztu dala, hilarrak bertan daudela, beitu zengo duten, zuak itxaldi, eta berberetxok bertara bota berriro, ez ostutzeko. Vale, hau botako jateme. Bueno, eta arrantzatan abegatzea asko gustatzen zait, ez da? Masekiat, zautan txalupa txikiakak. Hori dek. Geo, bueno, beti itxasuei murgilduta, eta arrantzaliare baiz, ez da? Bai, amorratuen hauk, egile esan da. Asko gustatzen daite garrantzaitia, netzako placer badek. Itxasuan eotia, itxasuan ibiltzia dek ja placer badek. Eta bueno, zea pixka darrapatzen bai garai pixkat, ja ezin jo. Ja medallitak inbotatzen zitxea. Ni hoi esatitena, ni askotan. Jendeak, nola guztaz egin beste itxasuen egin beste denbora, eta nizatit, behitu zan, nik moiliatikan ateatzeko aizenean atetikan, ja libre bezala sentitzea, Aldatu ditezek dana, ikuspegia dana aldatzen. Bai. Aladek. Danadek. Este berdina lehorrotikan ikusi, o itxasotikan ikusi gauza. Eta arrantza jute izenian ze gustatzen gehiago. Atuneta, txibita, musarreta... Ba, bituzak, asko gustatzen zaite txibita, batez ere txibitako pakia gustatzen zaite asko, ilunabarreko, udako ilunabar luzeo jekor, nire bokailua eta ardua amateek, eta eta atunetako ere, harra. Atuneta lehana, egona, zertik gaina itxaso barroa juteaiz. Eta bere xarmazegak. Atune egurre maten astean ian, hor... Rin, eta natantzan astean ian. Fizikoki egurra, eta ondo zidok, baitale. Bueno, ikusiek egarra liaudia una hemen gaur, Vale, hemen txe, papel puxkita batekin hau gendu berdit. Eta horri bota joko olio pixkat, bai, eta danaztu danat. Tori goiaratxua. Vale, hemen hau gendu bertziot.
Eta hemen inbiardetena da guain, igarratxo hauekin eta tipulinakin, hemen hola, pixka jarri bertzuet hemen. Hola, barbaina gaina. Txak. Eta txak. Hori da bitxura hori. Hartuik, hartuik. Eta guain, amaitzeko historia, aurgoiara badakazu, ezta? Hau, listo hongoek. Vale, listo, igual. Ez que tolillo gehiago botako ziot. Bai, txak. Vale. Hartu hau gutxi nahi zio bota. Bestela, igual, izorratu merdi historia, Hola, xe botako jo. Eta indio, gaurkoan. Horre igual jarri hemen. Aitak esateziak, esai despista, Joseba. Hauz, hauztarrei asko mantziu eta. Eta hemen txezeka. Gaurko barbaina, krematxuakin, eta eskerrik asko gurekin izateatik, Xavier. Placer handi bat, eta hemen dakazue, gaurko platera. Eskerrik asko horri izatetik, launa. Bihar arte, eta bakizue, museoako ikaste asko. Adio.